Polizia operazioa Senperen goizuntan etxe batean armaturik itxi den gizon batek eragindan nahasmendu handia egon da goiz osoan zehar, emaztea eta emaginarreba ere bertan baitzeuden eta hainbat ordu iraundituen negoziaketaren ostean bere burua entregatu eta poliziak atxilotu egin du. Bestalde hegazti griparen kontrako txertaketa gaur hasi da Landetan 74 milioi ahate txertatuko dira, 250 animalietik gorako etxaldeetan nahitaezkoa izanen da gainera eta laborantzari lotuta, behien gaitza beti edatzen Ipar Euskal Herrian hainbat neurri arindu diren arren, Elbe sindikatak mugen berehalako irekiera galdegin du esportazioak ahalbidetzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, ikusten duzuenez aktualitatea nagusi gure saioan gaurkoan, baina bestelako gaiak ere bai, jai giroa gurean, ongi etorri. Polizia operazioa goizuntan Senperen armatuta zegoen gizonezko batek bere buruaz beste egingo zuela eta ingurukoak hilko zituela esanez, abisua jaso dute goizaldeko 6 aldera jendarmeek eta etxe inguratuta izan dute goiz osoan zehar. Goizaldean 2 tiro egin ditu errandu Baionako prokuradore ordeak, 58 urteko britainiarra. Hainbat orduz negoziazio lanetan aritu ostean atxilotu dugu. Procéder à l'interpellation de l'individu, donc en tout une cinquantaine de militaires. Gizonezko atxilotu dugu 50 militar inguruko operazioan gaineratu dute. Gizonezkoarekin batera bikotekidea eta haren ama zeuden etxean beste gela batean poliziarekin kontaktuan izan dira eta ondoko bizilagun guztiak ere etxeetatik kanporatu dituzte bada ezpada. Eta poliziekin batera Baionako suprefeta, Senpereko auzapeza eta fiskalaren ordezkaritza bat izan dira bertan. Hegazti griparen kontrako txertaketa gaur hasi da Landetan. Kanpaina ezoikoa lehen aldiz eginen da Frantzian eta Europan eta guztira 74 milioi ahateri eragingo die. Gaur ministroa izan da Landetako etxalde batean. Nahitaez txertatu beharko dira jaio berri diren ahateak 250 aletik gorako etxaldeetan. 2 dosi beharko dira, jaio eta 10 egunera lehen dosia eta 28 egunera bigarrena. Azken urteetako triskantzari atera bide bat eman nahi dio estatuak neurri honekin, baina azle txikiak kexu dira protokolo bat eta bakarra atera dutelako beraien behar eta errealitatera egokitu gabe. Bihar erreportai berezia eskainiko dizuegu gaiaren inguruan. Behi espeziei eragiten dien gaixotasun hemorragiko epizootikoaren ondorioz esportazioak debekatuta dira egun. Gaixotasuna atzeman den tokitik 150 kilometroko eremuan. Gaurtik goiti baina protokolo berri bat jarriko dute martxan Elbe sindikatak esan duenez. Frantzia mailan kabala horiek bederen mugitu alizateko eta Espainiara esportazioak berehala hasi alizateko. Gu erran daukutenaz, 7 egun saldu egin zin produktu bat eman Bizkaian gainean, usu horietila ulitza horien kontra, eta egin beharko dugu odolarze bat, eta odolarze horrek beharko du biztan dena, negatibo izan, eta normalki saltzen aldira. Bai? Eta hori biztan dena laborarien gain izan da. Izan ere egungo egoeran arazo logistikoak eta kostua asko handitzen zaiela diote, jakinik ere salmenta prezioa asko jaitsiko zaiela orain. Iduriz Espainiako ateak berriz idikituko dira. Ordean gure protokoloa izanen da iduriz ere hori beharko dira joiten diren atxiak produktu bat ezagri dezinsektizatzeko. Eta gero beharko da odola ateratu ere, atxe horiek ikusteko ez dutela eritasun hori. Atxeak etxetan egonen dira, adin bat pasatu eta beharko dira behesi, beren amatik behesi, gero beharko dira kabal horiek zaindu, gero atxiki, saldariak kostu horiek handiak dira eta importanteak dira. Eta gero atxe horren prezio salmentak apalduko dira, hori segur da. Eta horretako beti laboraria da du hori trinkatzen. Hala ere, informazio gutxi dutela kexu dira eta laguntzak ere eskatzen dituzte egoera luzatzen bada hondamendia litzatekeelako.
konduan hartzia kostu hori laborarien dako, eta laborariak laguntzia ere. Dena, desblokatzia. Egin ala fite, Espainiako espero inen dela, eta behar da ikusi beste merkatuak ere espero fite eginen diela. Galditen dugu ere laguntza bat, diru laguntza bat, egin ala fite, diru galtzak izan baitira, hori segur da. Eltxoen ziztalaren bidez transmititzen da eritasuna animalien artean, eta batez ere, oreinei eta behiei eragiten dien gaixotasuna da. Euskal Herria zuzenean festivala Arberatzen Amikutze eskualdean iragango da datozen urteetan. 5 urte eta 4 edizio Iresarren antolatu ostean, lan taldera belaunaldi berriak iritsi dira eta fase berri bat hasiko da orain. Eta horrekin batera nahi genuke beraz aldaketa hori gauzatu orain egi behian, joan emaikira Arberatzerat Amikuzen. Beraz, helburu behi batzuekin, leku behi bat, eremu behi bat dinamizatzeko xedea badugu. Erronka berriak izan dira deia eskualde berri bat, Amikuzera joiten gira. Ez da sekulan egina izan han festivala. Beraz, erronka izanen da jendeko purua erakartzea. Eta ere, eragile berriak eta hango biztanlea ere implikatzea proiektu hortan ahal bezain ongi pasatzeko. Kanbon egin den biltzar nagusian elkarte guztiaren parte hartzearekin erabaki da Arberatzera joatea. Naiz eta bazen bigarren aukera bat, Bardoze hain justu, Xarnegu eskualdean, baina gehiengoak Arberatzeren aldeko autua egin du. Nik uste egiten du eskualdeak. Ne ustez jendea hor presten eta erran behar da ere eukan dugula laguntzaile talde bizik inplikatu bat amikustarrak. Haiek dira etorri gure seka, erranez gugu nahi dugu EHZ eta amikusen izan dadin. Beraz ere haiek proiektua eraman dute eta haiek izan dira zinez motore hortan. Beraz haiei ere eskertzeko atxemaiten dut erabaki biziki hona dela eta berba nok daki berba urte batzen buruan Xarnegura joanen girela beste abentura batzuentzat. Baina momentuz Amikutze eskualdea ezagutzeko gonbidapena egiten digute, arima eta bihotz bera izango duen paisaia berri bat, eta geltoki berri horretako lehen edizioa ekainaren 28tik 30 egingo da. Egun handia Kanbon, etxeko bizkotxaren edo bizkotxaren festaren 20. edizioa iragan bai da asteburuan. Egun handia eta egun ederra, bai gure pesta honen dako, 20. urte badu pesta hau egitun dugula. Anitz kofradia badira hemen eta nix hori biziki konten naiz. 19. mende bukaeran, Kanboko Marian Irigoyen gozogilea izan zen lehena Baionako azokan bizkotxa saltzen. Baina lehen aipuak 17. mendekoak dira. Edozein moduz, Kanbon tradizio luzea duen produktua da eta belaunaldiz belaunaldi transmititzen dena. Egiazko eskual bizkotxa, Kanbon sortioa da, eta behar dira, idina hemengoak, arrutziak laborari etxekoak, esnia laborari etxekoak, burrak uare bai. Naiz eta etxeko bizkotxaren sekretua etxean geratzen den, eta hemen denen aurrean esaterik ez dagoen. Ez eguna, bestaldi batez. Hala ere, batzuek gakoan ondagoen errateko arazorik ez dute, hori bai, zehaztapenetan sartu gabe. Alors c'est dans les dosages. C'est dans les dosages. Kopuruetan dagoela alegia kantitatean, bizkotxari eta kremari ematen zaion lodiera edo gizentasunean. Et dans les quantités de crème. Eta argi dagoena da aurten ere txapelketan parte hartu duten 32 amateurrek ongi dakitela hori. À chaque concours ça a toujours été aussi compliqué quoi. Oso zaila izaten bai da urtero hoberena hautatzea. Edozein moduz bat aukeratu behar eta Jan Baptist Dezkurra Urruñarra izan da irabazlea iazko modura. Eta Ezpeletako piperarekin eta Baionako xingararekin batera, Lapurdin eta Euskal Herrian indarra hartuztuan besta da Kanboko bizkotxarena. Eta asteburu guztian zehar jende andana ekarri du herrira. Bada biziki jende, atzo bazen ia biziki jende, aurten bi egun osoz bada besta, bai? Baginuen de spektakl bask erten dena, hemengo tradizio, jantza. Eta anitz jendek ez dakite Eskual Herriko tradizioak zer diren, eta kontent ziren biziki, hala errandute horik.
finitu delaik. Aurten gainera urte hurren berezirako bizkotxaren kofradiak lurraldeko hainbat pertsonak kofradiako zaldun edo orezko kide izendatu ditu. Besteak beste, Kamil López errutbi jokalaria eta Euskal Hirigune Elkargoko presidente eta Baionako auzapeza Janjene Etxegarai. Igande hontan ospatu dute Lapurtarren biltzarra uztaritzen. Besta giro alota jauregiaren inguruan erdiarotik Frantses iraultzeraino Lapurdiko herri guztiak biltzarretan elkartzen ziren autu garrantzitsuak bertan eztabaidatzeko. Egun 1979tik Lapurtarrak batzeko besta da. Hainbat kontzertu izan ziren eta irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar izango gara berriro zuekin. Arratsalde ona izan.